Azken hamarkadetan maila globaleko baliabide eskaria handitzeak, besteak beste munduko biztanleriaren hezkundearen eta diru-sarreren eta erosalmenaren igoeraren ondorioz, nabarmen bizkortu du natura baliabideen kontsumoa. Egungo ekoizpen sistema markatu duen ekonomia linealeko eredua ez da jasangarria. Horregatik, premiazkoa da eta beharrezkoa da, giza ongizatea eta planetaren osasuna bermatuko dituen eredu ekonomiko berrirantz aurrera egitea. Ekonomia zirkularrak paradigma aldaketa dakar natura baliabideak erabiltzeko eta ingurumenarekin harremanetan egoteko moduan. Eredu zirkular berrian, produktuen eta materialen bizizikloa ahalik eta luzaroen mantentzen da. Hondakinak ahalik eta gehien murrizten dira, eta baliabideak behin eta berriz sartzen dira ekoizpen zikloan, balioa sortuz, ondasunak bizitza baliagarriaren amaierara iristean. Euskadi gaur egun, Europako erreferentzia eskualde bihurtu da ekonomiaren ikuspegi zirkularraren garapenari dagokionez. Batez ere industria arloan, Eusko Jaurlaritzaren 20 urteko lanaren emaitza da lidergo hori. IOB Sozietate Publikoaren laguntzarekin, prozesuen efizientzia hobetzeko eta euskal enpresetan ekodiseinu metodologiak ezartzeko. Testu inguru horretan, Eusko Jaurlaritzak bere egin du Europako itun berdea, Euskadiko itun berdearen bidez. Horretarako, ekonomia zirkularraren eta bioekonomiaren 2024 plan estrategikoa eta hondakinak prebenitzeko eta kudeatzeko 2030ko plana garatuko dira. Helburu argiak eta etorkizuneko ikuspegi batez harriz, Euskadi ekonomia eta bioekonomia zirkularrerako trantsizioan erreferente gisa kokatzeko. Erronka horiei aurre egin alizateko, parte hartzen duten eragile guztiak inplikatu beharko dira. Enpresak, administrazioak eta herritarrak, lurralde osoko zirkulartasun globala sortzeko. Maila operatiboan, lau ekimen handi jarri dira abian, euskal ekonomia eredu lineal batetik eredu zirkular batera aldatzeko. Basque Eco Design Center, sektore pribatuko enpresa handien eta Eusko Jaurlaritzaren arteko lankidetza esparru batean 2011an sortutako ekimen aitzindaria da. Xedetzat du ekonomia zirkularraren arloan aplikatutako ezagutza sortzea eta ondoren euskal industria sareari transferitzea, horrela baliokatea ekonomia zirkularrago baterantz bideratuz. Ete Zirkularra Euskadi ekimenak ekonomia zirkularraren aplikazioa sendotzen du eteetan. Enpresen arteko lankidetzak sustatuz baliokateetan Europako tresnei heltzeko tarteko eragileek gidatutako proiektuen bidez. Basque Circular Hub Euskadiko ekonomia zirkularreko zerbitzu aurreratuen zentroa da. Horrelako ezaugarriak dituen zentro bakarra da estatuan eta Europako hegoaldean. Merkatu prospektibako, prestakuntza aurreratuko, joera kaztertzeko eta ekonomia zirkularraren esparruan ezagutza ditua sortzeko zerbitzuak eskaintzen ditu. Bestalde, Basque Eco Innovationen helburua da ekoberrikuntza sustatzea teknologia berriak ezartzeko eta material zirkularrak erabiltzeko funtsezko bektore gisa. Euskal enpresei Europako itun berdearen ondoriozko tresnei eta erronkei aurre hartzea erraztuz. Lorpenak argiak dira, baina oraindik asko dago egiteko. Energiaren, klimaren, biodibertsitatearen eta ekonomia zirkularraren arloetako erronkek eskatzen dute, inplikatutako eragile guztiok, enpresak, administrazioak eta gizartea, jasangarritasunaren alde konprometitzea. Hala, Euskadik konpromiso sendoa du jasangarritasunarekin, lehiakortasunerako eta ingurumen hobekuntzarako gako gisa. Natura baliabideak optimizatzea posible da, errentagarria eta batez ere erronka atzera ezina.